Kaixo nere super txiki eta super familia zer modu zaudete Itzialde Zabal naiz, aurre mentorea, psikopedagogoa, reiki eta heziketa fisikoko irakaslea. Zemus oporrak hasi ditugu ja, zemus doazan nahi arreben arteko harremanak, bronkasko. Bueno, beste gai potente bati buruz hitz egin nahiko nizueke. Pantailen erabilera. Oporretan denbora libre gehiago dago eta beraz arrisku gehiago, ezta? Ordutegia jartze ditugu, baino badakizute sekretutxo bat. Pantailak eta diseinatzen dituzten jendea, Steve Jobs eta konpainia, beraien seme alabei ez diete usten inongo mobilik, tabletik eta erabiltzen oso helduak izan arte. Zergatik badakitelako zertarako diseinatua dauden, engantxatzeko. Haien zaratak eta haien estimuloak diseinatua daude, bere halako plazerra izateko. Eta ze pasatzen da, kentzen diegunean plazer hori gure seme alabei, hola behiratzen digute, ezta, hiltzaile batzuk bezala. Badakizute zergatik den. Horri hitz egingo dugu, uztailaren 15ean, doako online tailer bat izango dugu gurasoentzako pantailen inguruan. Arratsaldeko 4 izango da. Ez galdu eta elkar banatuko ditugu esperientziak eta gakoak hauek egiteko. Itxarongo zaitut.